orain guztiok batera, goazen Sevillara. Larai, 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 goazen Sevillara. Zetuzte. Bai, baina telebistan ikusiko dut, ez dut txartelarik erosi, eta partidua telebistan ikusiko dut. Ez nahi futbolaria. Ez dut. Ez dut ikusiko, ez nahi zenez futbolzalea, ez dut ikusiko. Bai. Ez dut ustez. Ez da loko futbola gustatzen. Ez dakite dudamudatan abilela. Igual ikusteko moduan egongo nahi, zelako nervioekin abilen, eta hori ikusita egingo jo brut egin beharko dutala. Ez zait bate gustatzen futbola, sentitzen. Ez dut ikusiko, uste dut Sevillan jokatuko dutela, edo okernago. Daukat informazioa ere, así que ez dut uste ikusiko dudanik. Seguro ondo egingo dutela. Ba, joango naiz zentralera. Hor badagoela pantalla handia, eta joango naiz ikustera lagunekin. Ni etxean, oraindik ez dakit, baina segurazki etxean. Bai, nire familiaekin, seme alabarekin eta emaztearekin, bai. Etxean. Etxean. Telebistan nahiago dut. Askoz gehiok sufritzen dut alako estadioan. Nahiago dut behintzat horrela izatea bestela, nervioekin ez dago horrelakorik ibiltzeik. Ba, nire atleti ez dakit. Osasuna, bai. Bakarrik lehenengo mailan bakarrik bera daka izen euskalduna. Osasuna. Hau atletikoa eta, Bueno, Osasuna, igual, bai. Izango nuke nahiago, bai. Egia esan berdin zait, bat edo bestea. Sentitzen du, baina eske futbola ez da nire gaia. Ikusitakoarekin, nik uste Osasuna irabaziko duela. Baina, bueno, hor dago ni Osasuka naiz, baina partidua oso parekatua dago, Ni uste 1-0 edo 0-0, baina ez dakit, baina bai, 1-0, irabaziko dute, bai. 2-1, irabazi. Zer pentsatzen dintu ze izango dan, ez dakit. Zer nahiago nukenik hori badakit, Osasunak irabaztea, noski, baina gero auskalo ikusi beharko da zer gertatuko dan. ez dakit, ez dut, nik hortan ez dut ulertzen, Zemat irabazi, azkeneko minutuan utxeta bat irabazte maldi badu, primeran. Eta gainera penalti bat emediz izan da, askoz gehiago. Atletin kontra, horrela. Nik uste du garaipena lortuko dugu. Bai, segurazki, utxeta bat irabaziko dugu, bai. Ba, 3-1 edo. 0-1. Opa, Osasuna! ¡Aupa Osasuna! ¡Aupa, Osasuna! Opa Osasuna, vamos ahí.
Gainetik soilik zara, gaur kantuan nauzu, orain bat gara. Bior kantatu ezengo kantuan nauzu, zara nahi gara. Gainetik soilik zara, gaur kantuan nauzu, orain bat gara. Oñatiko San Martin auzoan dagoen Okitaino baratze parkera hurbildu gara, izan ere hemen udalak herritarren esku utzi ditu 98 lursail bakoitzak norberak bere produktu eta barazkiak ekoiztu ditzan. Azkenean udaletik ikusten dugu udal moduan badakula balore batzuk sustatu biharra eta bultzatu biharra baita, ez? Herritarrengan eta zentzu horretan, hobe da ekimen bat apurtxo bat bilaketan dauena, pauso batzuk emutia iraunkortasunean, kontzientziazio lanak ikia baita, ez? Eta herritarrak euran ekimenez baita, elikadura osasuntsuago baterantz joateko, ez? Eta, helburu ezberdinak bilatzen dugu, eta zela ez, transversala dan beste bat baita, dala, elkargune bat izatea, edo, komunitate bat erekitea hemen baita. Zuin dela 8 urte, orduan hasi zen ekimen hau, eta ordutik hasi nintzen hemen. Zergatik, aurretik ere neuk eta nire ingurukoak eta beti baratza eduki izan dugu etxean, etxe inguruan. Zara goitxuta geunden hortik zerbait elikadurako, zerbait jana edo lortzea. Eta pixkat horrekin jarraitzeatik eta etxetik ahalik eta gertuen baratzako eskor bat edukitzeagatik. Pixka bat etxerako janari osasuntsua eta izateko. Norberak, ez, bere elikagai horraik azten dauenean, prozesu guztiz egin dauenean, gainera, hemengo arautegi zen arabera, modu ekologiko batian, eta bertako produktuak kontsumitze horrek norberaren ganbe kontzientzia hori pizten dauela, ez, eta orokorrian, ez baizik eta soilik baratzean, sortzen den produktuetatik, baizik eta orokorrian bertako produktuak eta garaikoak kontsumitzera bultzatzeko modu badala. Hain justu ekimen honekin hasi zirenean formakuntza jaso zuten erabiltzaileek. Geroztik ere egin dituzte beste zenbait saio. Landatzen dugu baratze, hemen inguruko baratze batean egoten dien ohiko barazkiak. Baina adibidez, udaberri hasiera honetan, oraindik ere gauza handi egin gabe dagoet, orduan negutik geratzen diren azelkak dauzkat, eta orain hemendik aurrera hasiko naiz, beste gauzak landatzen, ez? Kipula orain eta gero hortik aurrera, piperra, tomate, kalabazinak, lekak, azenorioa, erremolatxa, porruak. Bataz beste esango nuke kopuru etxe baterako, etxe arrun baterako, barazki kopuru on bat lortzen dela, bai. Bai lortzen duguna da,
beste gune bat sortzia hemen, nolabait lurra berak, aberatzaua izatea zentzu horretan, eta, eredu jakin bati baita erantzune, ez? Elkargune bat dabe baita, eta aipatu dugun arautegi gixaki jarraiki be baita, ez da soil baratza bat, baizik eta hemen elkarte bat sortu da eta berak kudeatzen dago. Herritarra desberdinak hartzen dago parte bertan. Hemen baratzeak erabiltzen dugun artean elkarte bat daukagu sortuta. Elkarte hori Okitaino omen deitzen da hemen, eta pixka bat hor gestionatzen dugu hemengo gauzak, erramintak eta horrelako gauzak hemen sortzen dien arazoak eta zean. 74 zailekin hasi ginen, 35 metro karratudako bakoitzak, eta ikusita arrakasta izaten ari zela, beste 14 zail sortu ziren, orduan oin guztira 88 zail dauz. Ikusten duzuen moduan, hemengo bertan erabiltzen dien materialape, aintzat hartzen dira, ezin edozein material erabili, eta bertako kudeaketa esan dago moduan elkartiak eramaten dau, erabilera edo 4 urtean behin aldatzen joaten da, sosketa bidez egiten da. Orduan herritarrak interesa dakon orok, izena ematen dau eta gero sosketa bat egiten da. Bien bitartean aldaketak baldin badauz edo sailen bat utzi geratu baldin bada, itxaron zerrenda bat egiten da eta gero ja elkartiak berak kudeatzen dau, herritar horrenen sartu irten horreik. Gerturatu gara zein ederra izango den festivalera. Hementxe izango ditugu gaurko kale galdeketak eta zer esango diguten, zuek ikusi. Erneskak, nondi zatozi zeuek? Santurtzitik. Santurtzitik, bai. Bilbotik, bai, biak Bilbotik. Bilbotik, bai. Bilboko zauzo? Uribarri. Bilbo zentro. Uribarri auzo ona da, baina Bilbo zentro, bueno. Baina zu asko zatoz Uribarrira, Zuri gustatzen jatzu Uribarri. Zentro beto, zentro. Asko gustetan dak auzoak eta zentroa. Ninator Zegoiteatik, Arabatik. Agoiztik. Agoiztik? Nafarroatik, bai. Ez dakizuen nogaz topena, nondi zatozu? Kolpetik zuzenean. Bera lasartetarra da, baina kolpez-kolpeti dator. Hori da, klaro. Zer da zuretzako, Maider, festival batetik garrantzitsuena? Osea, festival batera jun eta egin bidozule bai ala bai. Fotokolen argazkia. Ondo pasatu. Beste gauza bat esan bizu. Dantzatu. Dantzatu, ondo pasatu. Ai, kendu didazu, dantza egin, dantza egin eta hori disfrutatu. Abestu. Edan apurtxo bat. Hombre, dantzatu. Ta bono dutxa, igual egun bat baino gehioko festivala da, bono dutxa, hartu, beti. Gaur agian zait festen ez da beharrezkoa dutxa, baina bestela bai. Nok dino, ez dakizu, Bueno, batzuek beharko dute bai. Bai. Batzuk ikusi dugu zemetik, etorri? Apa, zitzezu futbola ikusten? Ezinaz joan zabamezera, pues orduen. Leti gorrita nuria, kanatxa zara zu euria, eti sortu zialako, matezatu hernia. Baina hemen hobeto zamamezen baino edo ze, bai, bueno. Ikusi kamaraz! Hau da, atletizale, erakutsi buzan. Ze politxe! Entzillaloia, atleti, Susana Kutxilla. Eta zenbatetan onzarie festivaletan zeue? Hau nire lehenengo aldia da, bai. Benetan? Bai. Azki bat zenbat festivaletara juntzarazu? Nik uste ez bain maitugu kontuan hartzen Euskal Herrian dauden jaialdi politikoak gutxi. Kontuan hartzen dugu orduan pila bat. Zenbatetan joan zarete festivaletara? Ez dakit, 5 pasei aldiz edo. Igual gehiago. Ni kontzertuetara baina festivalak gehiagi. Nik ustetzuete prepara eta brillantinak azta. Hori bai, dekorazioa bai, baina gero fizikoa euki behar da. Baina bono dutza edo? Bai, beti bono dutza gaz, bai. Zakit, nire bizita osoan, 5 nola? Oda nire bigarren aldia, errepikatzen ari naiz. Nintzen zei festen pasan urtean. Zein dago beto, pasan urtekoa edo aurtongoa? Agian aurreko urtekoa. Ai, ama!
Pues, a ver, hortengo oraindik ez da bukatu, baina oso pinta hona daka, así que ikusiko dugu. Baina, negustatzen artista gehiago zeudelako. Eta oraindik hau ez da bukatu ere. Eta gainera, aurtengoan niri ezagutu ez da zu. Baita bet. Ja, positibo. Orain artekoa guzti datzu? Bai. Asko, ilusio asko. Zer da gehizen guzti datzuna? Zetak. Edo piritz eta porrotze ere bai. Ni pentsatan esango bala basoa, bitxurak basoa, ze politze izen, Gozategi guztia eta asko, egon gara oso ondo. Azkenan kontzertu dire oso onak, eta gero esnebeltza dau gauean, osea que... Ez dakit. Musika zuzenean beti plan hona da. Badakizu musika zuzenean Amaika telebistako saio bat dela? Izen horregaz? Izen hor? Nekien. Kojo eta mendik eruten dau, Nik esango nenoan edozein kontzertu. Ikusi behar gaur, bai. Nik ez nekien, baina bueno, oraindik aurrera ikusiko dugu. Neunaz, kolpez kolpe. Hemetik aurrera, sare sozial guztizetan eta leku guztizetan jarraitu miko zuen. Inberriro? Follow. Arraitu. Handiei, txikiei, zarrei, gaztei, 38 taila atzean utzi duzuen hoi, 38 taila boikoteatzen duzuen hoi, kalean zaudeten hoi, kalean ez zaudeten hoi, bienarioi, bitarrei, bietan jarrairi. Baina zertaz ari zera? Zertaz hitz egingo ote dizuegu gaur ez dago erraza, Zerbait kontatuko dizuegu. Sexua hitz egin behar dugu. Bueno, bale, Kenean hainbeste espero genuen gertakaria. Eta zein da? Hori, zein da? Zetzeatek gogoratzen? Gaur segunda. Asteazkena. Eta asteazkenetan? Kolpez kolpe, bueltan da! Eta anekdotarik festivaletan zuk maitxi ez duzu eukoze lehenengoa da. Bueno, igual bai, baten bat gaur? Ez. Gaurkoa... Topatu zara... Bai, youtuber batekin topatu naiz. Ze youtuber? Iban García. Itxezu musutxu bat. Bai. Gaur, de momento, anekdota hola, nes. Bai, ondi... Igual gugaz topetie eta partidu ikusten atrapetie. Hori bai. Baina, ondino falte da asko, osea que... Danetarik, baina holan... ez dakit. Ez que batzutan jendea pasatzen da. A ber, venga, anekdota da. Lagaz, drogak... Drogen kontra gaude, naiz eta lagun batzuke, drogak hartzen dituzte eta ez zaie zer gertatzen, drogak Bueno, zehose kontatu jate, baina eske haien lagunak dira orduen. Zehozer esan bizu. Bueno, bera konta dezala, eske nik... Ez. Gu beti bile gara sano eta, si eso, alkohol apurbet, baina beti sano. A ber, venga, anekdota da. Lagaz, drogak, bueno... Beti sano. Oso ratona, pues anekdota, sekretu. Ez, bigarren pertsonia dago esateztena. Lagoin arteko gozak ez dira kontatzen. Baina inor ez du jakingo. Nora inor. Ai, badio! Inor... Zuri gero, venga. Venga, niri Ez dut hitz egingo. Inok ez duena izan? Posible da makrofestival bat izetie eta herriko jaizeti aldi berien? Zuretzako hau festival handize da, ez? Bai. Eta herriko da? Ere bai. Duen posible izango za? Bai. Ze baitzi? Ez dakit, oso giro ona dagoelako eta ez dakit, oso herrikoia delako. Eta jatorra garelako. Hombre, claro. Bai. Zen, adibidez hemen gozategin, erromari izan dela totalmente, eta jende asko disfrutatu izan du, herriko jai izango balitze bezala. Osea que, bai. Ez dakit, herrikoia da gehiago jende askorentzako eta jende askorentzako lekua dagoen jaialdi bat, ez? Herrikoia baino gehiago hau. Anistasuna, ez da?
Bai, identitate diferenteak aurretatik hasi eta helduetara, askotariko jendea, askotariko desirak, askotariko gorputzak. Bai. Osa, zu ondo sentitzen zara hemen, herrikoi sentitzen zara eta guztetan. Bai. Ba, ez zergatik, ez? Hemen denak euskalduna gara, oso gustora gaude, eta oso festival polita da, así que aurrera. Egingo balute datorren urtean igual bueltatuko naiz. Zenbaki bat? Batetik 10-era? Enaiz guztiko, esango dizuedana da, maiatzaren 13an Errenterian dagoela nere bizitzarekin ez dakit zer egin fest. Eta kitxo! Haupa zein ederra izango den. Oin izango gu, haupa zei, ezta? Zein ederra izango den. Hori da, eta urran urtean gehiago. Zurekin mintzo direla diote xoriek. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren. Hori diote baikorrin ere mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Erkidetasunaren bozera maile, xoriak mugaren bestalde. Jantzia dute doinu dotorez gaztelugatxe. Testari dute larrumpera ere kantulirainez. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itxasargia testigu da, zeruen urratxa geurea da, ta itzulera denona. Salgara xorieri mintzo diren xoroak izango betiko. Zuhurrago gara izango xoriekin mintzatuz gehiago. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itxasargia testigu da, zeruen urratxa geurea da, ta itzulera denona. Zurekin mintzo direla diote xoriek. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren. Hori diote
baikorrin ere mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Erkidetasunaren bozera maile, Xoriak mugaren bestalde. jantzia dute doinu